Kaixo lagunak, Maria Reina eskolako ikasle batzuk gara, eta irrati saio txiki bat egiteko asmotan etorri gara. Gure izenak hauek dira: Kandela, Aizea, Aimar eta Sara. Zein da zure kolore gogokoena? Turkesa. Zein da zure jolas gogokoena? Cluedo. Zein da zure janari gogokoena? Alfajor. Zein da zure animali gogokoena? Katua. Zein da zure kirol gogokoena? Gimnasia rítmica. Zein da zure liburu gogokoena? Normalibel. Zein da zure marrazki bizidun gogokoena? Anfibilandia. Zein da zure landare gogokoena? Arroxa. Asmatismoa tipi-tapa dator, tipi-tapa doa, egun txankaren gainean egiten du txangoa. Zer da? Olerkia. Ilargi mebilan izar bat ikusi nuen, eta zeregin zuen. Zuko itsas luze bat piztu zuen, hori izar polit ikusi nuen. Amatxo, trumoiak ari du ez, ziru aitatxo ari da zurungaka. Zua zizu-zizutan, basoko sasietan besotan. Zua zizu-zizutan, hostoen sorbaldetan gordietan. Zua zizu-zizutan, sorginen saltokan mendietan. Zua zizu-zizutan, zurreko sartutako sasietan. Sagarraren, adarraren punta, puntaren punta. Txoria zegoen kantari, txiruriruri, txirurirula. Noetan mentuko ote du soinu txori. Bertsoa. Ikusi nuenean zurigia, latza iruditu zitzaidan, sorginen erratza. Ikusi nuenean zure ahoa, iruditu zitzaidan karaboi zuloa. Bero lagunak, bukatu da gaurko irrati saio hau. Zuek ondo pasatzeko zenutela espero dugu. Eskerrik asko eta aste bat arte, agur!